Kaixo, izoren itzultzaile automatikoa nola erabili erakutsiko dizuet. Erabili ahal izateko beharrezkoa duzue premia sarean egotea. Administrazio publikoa bazarete, premia sarean jada egongo zarete. Nabigatzailea irekiko dugu eta IBAP jarriko dugu. IBAPen hasierako orrian ISO aukeratuko dugu. ISO itzultzaile zerbitzua da, eta bertan itzultzaile automatiko neuronal juridiko administratiboa daukate. Itzultzaile juridiko administratiboan klikatu eta hemen dituzue itzulpen aukerak, euskaratik gaztelerara edo alderantziz. Testu juridiko administratibo bat edo judiziala markatu. Testua itxatxi genezake edo dokumentua igo osorik. Aukera honek abantaila asko ditu, maketazioa errespetatu egiten duelako. Onartzen dituen formatuak hauek dira. Konturatzen zaretenez, PDF-ak ez ditu onartzen. Kontutan izan behar dugu batzutan arazoak izaten ditugula dokumentuaren izenean puntoak, marratxoak eta horrelakoak baldin baditugu, bai? Hautatu itzuli beharreko dokumentua ez baldin badu aukeratzen aldatu dokumentuari izena. Goazen proba bat egitera. Testu bat itzultzeko, testua itxatxiko dugu, kasu honetan gazteleratik euskarara. Beti irakurri ditut eta onartzen ditut arauak aukeratu beharko dugu, itzuliri eman eta itzulpena hementxe dugu. Dokumentu bat itzultzea nahi izanez gero, hautatuko dugu itzuli beharreko dokumentua, adibidez, hemen prestatuta daukadan material bat. Euskaraz daukagu eta gaztelerara itzultzeko berriz ere onartu behar ditugu baldintzak eta itzuliri emango diogu. Denbora tarte labur batean itzulpena izango dugu. Deskargatu itzulitako dokumentua eta goazen ikustera nolako emaitza jaso dugun. Ikusten duzuenez, itzulpena egin digu eta maketazioa ere errespetatu digu. Kontutan izan behar da, itzulpen honek berrikuspen bat beharko duela eta emaitza izango dela berrikuspen horren araberakoa. Zalantzarik izanez gero, jarri lanekirekin harremanetan eta laguntza emango zaizue. Eskerrik asko.